Xabi Arakama Zegamarra 9 urtekin hasi izan soinua ikasten Martinekin Bilabonan. 5 urtean geru hau behaz izan klasiak emuten. Trikizio zehzatek eta xaiko taldean sortzailea izatiaz gain, aurrint pas talde valentziarrakin aritu da 8 urtez. Gaur egun Madrileko boiko taldean dabil. Talde askotako korabolatzailea izan da, bai diskotan eta bai zuzenekoetan. Eneko Doronzoro atandarrak 10 urte zituela heldu zion lehenengo aldi soinu txikiari lenguzinaren etxean. Herrian sortu zuten trikitixo eskolan 6 urte ikasten jardun zen. Musika irakaslea da duela urte batzuetatik. Los Zopilotes txirriaoz taldean trikitixa jotzen dabil herri azken urte hauetan. Iban Larreburu 1983an Donibane Loitzunen jaio zen. Bateri klaseak emuten ibili da Bordele eta Paris artean. Gaur egun bateri profesional bezala bizi da estudio lanetan eta zuzeneko artistekin joten. Zagarroi, Trikizio, Alaitz eta Maider eta Pantxoa eta Peio Mouko hainbat taldeekin kolaborau dau. Egia alda Zegamarrak eta Taundarrak egunez ikusita gauez eramaten dezutela? Ikusi komeni izakuna ikusten deu, eta eaman aldeuna. Baina hoi segurako jarri zioan famea, ez? Oze, zene ba, tarten zeok eta hor apaiz asko zeban da hor lapurre... Apaiz egitzea monja bentzepai. Soinuarekin Euskal Herriak kanpo urruti ibili zai. Nolako jarreria izan dau jendiak soinua ikusitakoan? Bueno, kanpon azkenen trikitixa ikusten duen jendek batzuk ez du ezautzen eta jende horrekin ba bueno, harridura eta hola egiten due eta bueno, gustau orokorren gusta egiten zaio jendei. Egoa gustatzen zaiona, bai bueno. Txalo bero bat. Gari asko. Guk bukaera danez, azkeneko taldetxoa geanez, guk pieza bat bakarri joko du. Bueno, pieza bat edo zerbait... Luze xamarra. Luze xamarra. Goenkale bukatzeako danoketxen.